Opengela hemen dago. Opengela hemen da. Hemen egon da. Hori da. Orduan, hemen daukagu zu zerbitzua, dala arreta zerbitzua udalekoa, lehiakide bakarra. Hemen daude zerbitzua, eta hemen dago liburutegia ere. Hain arte udala egon da udaletxean. Eta orain udala dago udaletxean eta hemen. Eta honek... Errenderian egiten dugu operazioa oso baten. Descentralizazio... Bai, hori da. Zena baten jendea dago udaletxera joaten, ez? Bai, egia da ere jendearentzat zentrura jeistea, nolabait esateko bada ere... Eskusa bat. Hori da. Baina, jende askorentzat, irisgarritasuna ere oso importantea da, eta gehiago, eta gainera eske biztanle adinekoak... Eske, hau zontan pentsa. Uste duzuen kode berritu ezik, denak dira berriak. Zaharrak kendu dira, eta jarri direnak dira etxera, dena. Baina jarri direnak dira etxean zutela.